Baziru Dionek 2008ko otsailaren 23an galdu zuen bizitza hemen. Zorroza Gestión de Residuos SL enpresan. 24 urte zituen eta astebete baino ez eraman hemen lanean. Ia 9 metroko alturetatik amildu zen, inolako segurtasun neurririk gabe zegoenean. Eta ez hori bakarrik. Gertatutakoa eskutatzen saiatu ziren. Gorpua mugitzera behartuz, istripua beste toki batean gertatuko zelaren plantak egiteko. Ezen kasualitatea izan, ez. Langileen eskubideen kontrako esplotazio sistematikoa ematen zen Zorrozan eta hala izaten diardu. Lan baldintza latzengatik eta tratu txarrengatik zen eta da ezaguna lantegi hau. Eta Bazirurena ezen izan segurtasun neurren erabateko gabeziak eragindako lehen istripua. Ezen kasu isolatu bat izan. Eta orain, gertakari horretatik 4 urte baino gehiago pasatu direnean, iritsi da epaiketa. Urte eta erdiko kartzela zigorra eta 30.000 euroko kalte ordainak. Langileen segurtasunaren aurkako deliktu batengatik eta zuhurtzi gabekeria larriko giza hilketagatik. Zenbat balio dute langileon bizitzek? Zenbat balio du enpresari baten ardura gabekeriak? Badakigu sistema honetan merke ateratzen dela langileon aurkako esplotazioa. Eta are merkeago ateratzen da langilea kanpotik bizitza hobe baten bila etorritakoa bada. Hau guztia ez da kasualitatea. Langile migratuen esplotazioaren gain aberazten den sistema kapitalista kolonial baten ondoriozko istripu bat izan zen Zorrozakoa. Eta horrek ere baditu arduradun politikoak. Hemendik, atzerritartasunaren legea bertan behera ustea exigitzen dugu. Hori funtsezko baldintza delako, aiaraldeko bizilagun guztiek, datozen lekutik datozela, modu duinean lan, ikasi eta bizi ahal izan dezaten. Langileon bizitzek balioa dute. Ez gara zifra hotzen ahazturan eroriko. Ez dugu ahazten, ez dugu ahaztuko.